Bueno, lehenik eta behin gogoratu nahi dugu ere bai bihar beteko direla 84 urte fasistak, tropa frankistak Bilbora sartu zirenetik ekainaren 19an. Eta horregatik bihar hartxandako omenaldian ba, Euskal Herria Bilduk ere parte hartuko du. Fasista sartu ziren Otxandio, Durango, Gernika bombardatu ostean eta sartu ziren Bilboko herritarren kontra ere hainbat egunez bombak jaurti ostean. Gaur egun oraindik hainbat bilbotarren memorian badago, garai hartan bizi izan zutena. Umeak ziren orduan eta barkuz edo oinez Bilbotik alde egin bar izan zuten, edo bombetatik babestu ziren, trenbideen tuneletan, etxesotanoetan edo meategietan. Egia esan Bilbo izan zen aitzindarietako bat abioien kontrako babeslekuak prestatzen, ze zibilien kontrako gerra modu berria sufritzen lehenengotarikoak izan ginen Euskaldunak Europa mailan. Hain zuzen ere, gure mozioa lerro honetatik dator, ez da, memoriaren beste pieza bat irian jostea, era urbanoan jostea da gure asmoa. Solokoetxe auzoan oraindik ere, Zabalbide kalean, badago bomben kontrako pasabideen atea, ageri da, ate bat, ate pare bat, hormaz estalita dagoena, eta gure proposamena da, ate horiei protagonismoa emotea. Handi pasaten den jeteari, erakustaraztea, hor bazirela bomben kontrako babeslekuak. Horma irudi batekin, argiaren bitartez, edo harren bat idatziz. Hain zuzen ere, babesleku hauen berri, ba, eman digute auzoko auzokideek, ez da Juan Txurkijo, Julen Renteriak, Javi Grijalbak, eta hori esker jakin dugu gazteagoek, han bazirela pasabide horiek, bakoitza berera gogoratzen da babesleku ez, ze pentsa 60. hamarkadan oraindik umeak sartzen zirenara jolastera. Bueno, hori izan da gure proposamena eta esan dezagun eskenik, ba, bueno, udal gobernuak begi onez ikusi duela proposamen hau eta akordiora ailegatuko garela, azken batean ba, uste dugulako ba, bueno, memoria kolektiboaren beste pieza bat dela burdinesiarekin batera edo beste aktuazio batzuekin batera.